a ocha.info. Bueno, gaur ere elkarretaratu dira ambulantzien sektoreko garraiolaria, bueno, langileak orokorrean ba, protesta egiteko beraien lan hitzarmenaren defentsan eta inposatu protesta egiteko administraziotik inposatu diren zerbitzu minimoen kontra. Gaur elkarretaratze bat burutu da hemen. Grebaren eragina Marta berak mugatu du ba uneko zerbitzu minimoak inposatu dizkielako sektoreko langileei eta horregatikan bueno pues mobilizazioak burutuko dira pues lan hitzarmena lortu arte. Hemendikan aurrerantzean astelenero burutuko dira elkarretaratzeak parlamentuaren aurrean goizeko 9etatik 10etara ba eskatzeko ba Nafar gobernuari ba langileen alde egiteko eta ez patronalaren alde, gero ere ostiralero elkarretaratzeak burutuko dira ere sektoreko enpresa handienaren atean Baztanbidasoa enpresak Iruñan daukan egoitzaren aurrean. Aotxa.info